Musealiak proiektuaren laugarren atala dugu gaurkoa. Gaur burdina lantzearen aldaketa nagusia aztertzeko ekarri ditugun bi pieza dauzkagu ikusgai. Batetikan golde muturra, oraindik ere forjaz landua eta aintzinetik burdina lantzen zen modura landua, eta bestetik tupina, hau berriz fundizioz egina eta behin burdina urtu eta moldeen bitartez forma jaso duena. Orduan, 19. mende erdialdera gertatuko da aldaketa nagusi hau, ordura arte euskal paisaia industrialean burdinolak ziren nagusi, eta 1851 urtean sortuko da Boluetako Santa Ana hasiera baten burdinola izenez ezagutua, baina 1858 urtean ordurako lortu zuten labe garaia bihurtzea, eta labe garaiak daukan aldaketa nagusiena da temperatura askoz ere altuagoa lortzen zutela, eta orduan burdina fundizioz lantzeko aukera ematen zuela. Golde muturrak gabia edo mailuaren kolpeak nabarmenak dituen bitartean, tupinean ikus daiteke molde bat erabili dutela. Hau da, burdina urtu egiten zen, eta orduan nahieran eman zitekeen bere forma berria. Eta gainera, tupin honetan ikusten den izena Bolueta da, hain justu. Hau da, Euskal Herrian eraiki zen lehen labe garaia.